maskara da. Askotan, arpegia tapatzeakoan, barroko sentimenduak gehiago ateratzen dira. Eta baita ere Euskal Herriko karnabalak ere maskara da, herritik herri juten da, erakusketa hau juten dan bezala. Eta, bueno, hemen nire argazkiletaz aparte alda ikusi, kolaboratzaileak nirekin egon direnak lankidetzan, ezta? Alde batetik dauzkagu hemen Lola Altolagirren lana, Lola Altolagirre egiten du lana hartuen ostuekin trentzatzen, adibidez hemen alda ikusi. Hau da, antzineko teknika bat, Euskal Herrian, alfombrak egiten ziren den aprobetxatzeko. Eta bere lana ezagututa, elkarlanian aritu ginen, jantzi hauek sortzeko, eta hemendik adibidez argazkiak, family bezala, eta sisters argizaiola saria lortu zuen aurreko urtean. Chris Merakik ere fieltrosko lanak egiten ditu, eta kasu honetan akzesorioak bezala ere erabiltzen dira, eta nire argazkian hala erabili ditut. Eta daukagu baita ere Yolanda Sánchezen lana, 3Dko piezak, 3D, nola moldatu ditun fieltroarekin, eta hau etorkizun batean izango da argazki bateko pieza. Bi dorreak bezala izango dira. Horretaz aparte, zapatak ere diseinatuta eta Harry Watkinsekin batera. Zen nahi nituen maskaradako emakumeak oso altzata eta erreginak edo jainkozak bezala, baina hankak lurrian eta beti euskal lurrian izatea, horregaitik laburuak daude. Ideia bat barrutik moitze didana, zeozer sortzen hasteko eta sormen momentu hori ja lortu detanian, azten naiz zerrendak egiten, nola izango dan jantzia, hilia, atretzoa... Lan handiza dakazu, zen nahi dut argazkikoako izan atzian... Lan asko, ordu asko, bai. Ze askotan, entzungo dezuten musikare da laguntzen ditena mentalki konzentratzen irudi horiek lortzeko.